etxe bizitza politika da, guretzat nolabaiteko aipatutako gai estruktural horietako bat. Beasainen dauden etxe bizitza kopuru, utxik dauden etxe bizitza kopurua ikaragarria da. Eta zentzu hortan, proposamen ezberdinekin izan ditugu, ez? Bai alde batetik etxe bizitza huts horiek edo irtenbidea emateko, eta baita, etxe bizitza berriak edo etxe bizitza sozialak izateko bide hortan, ez? Lehen urteko aurrekontuetan udal gobernuari proposatu genion, orue bat erosi eta etxe bizitza sozialetara bideratzeko proposamena, alokairuko diru laguntzak edo gehitzearekin batera, ez? Bazuen aukera udal gobernuak bere jabetzakoa zen orue bat edo Jaurlaritzaren esku utzi eta etxe bizitza sozialetara edo bideratzeko, kudeaketa bere esku uzteko, baina ez zen autu hori egin, ez?